Begira, ambizioa ez da hitz, soil bat, jarrera bada. Autokritikarekin gertatzen den bezala, esatea zaratago doan zerbait da, eta aurrekontuak ambiziosoak direla esate utxagatik ez dira ambizioso bilakatzen. Misio bizio eta ambiziori gabe ikusten zintudala esan izun politika orokorreko plenoan, eta aurrekontu hauek niretzako horren adierazle argiak dira. Zure jardun politikoa bezala, ba, ambiziori gabeko aurrekontuak dira eskuartean ditugunak. Zure lehentasunaren zerrendak ez du bat egiten herritarren kezka eta beharrekin deskonexio bat dago. Aurrekontu hauek ez diote erantzuten Osakidetzaren gainberan gelditzeko behar dugunari, ez diote erantzuten dependentziaren arretan ematen ari den gainbera agerikoari edo zaintza beharrei, ez dute albidetzen transizio energetikoaren alorrean metatzen dugun atzerapenak beharrezko egiten duen azeleroia, herritarren bizitzak zeharkatzen dituen bizitzaren garestitzeari ere ez diote erantzuten, ez da etxe bizitzaren sarbidean dituzten arazoei edo industrian galtzen ari garen pisuari, ez da euskerak behar duen bultzadari ere. Erantzunik eta idearik gabeko gobernu baten aurrekontuak dirauet. Unos presupuestos anquilosados, poco o nada ilusionantes, que fíjense, parece que han sido ya enmendados por los grupos que sostienen al gobierno una semana después de presentarlos con los descuentos al transporte.